Gaurko honetan pixka bat landu duguna da ba, jolasen bitartez nola landu itazkegun gure aurrakin ba, ikasketak, ez? Ba, adibidez matematikak nola landu, ba, harriakin, gero egoera batzuk ere aipatu dira, ba, adibidez arreta gabezeko egoera baten aurrean ba, nola egin, ez? Nola estimulatu, hiperaktibadeko egoera batean ba, nola lagundu, ez? Pixka bat ulertzu, ez da, bueno, pauta batzuk ere eman dizkiet, ba, portaera hobetzeko base estrategia psikopedagogiko erabiltzen diteu, pixka bat nola motibatu, eta bueno, bi zati izan dira, alde batetikan teoria moduan ba, esplikatu dut ba, jolasa zer dan, eta zer dian ba, garapen hasteak aipatu dutena bai arreta gabezia hiperaktibitatea, eta gero baita ere desmotibazioa eta motibazio eta portaera arazoak, eta gero modu praktikoan ba, pixka bat nik kontsulta pasatzen dut ba, kontsulta dauketik aztegietan eta behasainan txikliken, eta bueno, nola nik lan egiten duten ba, aurrakin, ez aurraten erabekin eta bueno, erabiltzen duten materiala. Poliki-poliki ba, giroa berotzen dihoan hainien, ba, sarri guraso bakoitzak ba, bere kasua, ez? Hau pixkat ezkutatuta, baina bere kasua komentatzen du eta bueno, ba, hortikan aholku batzuk ematen dira, baina bai, gaia da kezkatzen dana, bai. Portaera hobetzeko arauak limiteak mugak jarri behar zaizkiela, araua ez badu betetzen ondorio bat edukitzea, klar, ondorioa edukitzea, hasiera batetik adostu ingo litzake ez, aurrakin nahi bezea arau daukan, eta arauek ze ondorio dauken, eta gero ondorioa bete egin behar da. Nola motibatu, ba, gurasoak implikatzea aurrean ikasketatan, eskolako lanak egiteko ba, ordutegi jarri, antolamentu bat, irakasleak initzein, harremana aldean da beretxena izan dadin. Ez badako bila ikasketa plan antolamendu bat oso txikitatikan ikasie, ba ez gehi iritsiko. Azkeneko momentuak ez du balio. Orduan ba, hori ja, azten bakia lan zen, ba, utxura txikiekin, ba, gero ja, elduareko ja jakin godu nolain. Ta motibatu gongo da.